Irene Pardo Bizkaiko Foru Aldundiaren nekazaritzako foru diputatuak eta Lakaisaren Euskadiko eta Kantabriako lurralde zuzendari Juan Pedro Badiolak bi erakundeek 2006tik duten lankidetza hitzarmenaren berritzea sinatu dute. Aurten hitzarmenak 8 proiektu bilduko ditu, gehien bat baso berritzekoak direnak eta gizarte bazterkeriako arriskuan dauden 40 pertsona laneratzea ahalbidetuko dutenak. Proiektuak neguan hasi eta hurrengo udaberrian amaitzea aurreikusita dago. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Lakaisak beren konpromiso bikoitza berritu dute. 24 hobekuntza eta artapen proiektu eta lan merkatuan sartu diren 72 pertsona behartsu azken 6 urteetan. Hitzarmena luzatzeak finantza erakundeak urtean 400.000 euroko inbertsioa egitea dakar. Guztira 2,4 milioi euro inbertitu ditu horretan. Nekazaritzako foru diputatu Irene Pardok erakunde bien arteko hitzarmena nabarmendu du. Bi aldetatik asetzen dau proiektuak, esan du Pardok. Alde batetik, alderdi nabarmenak eta garrantzitsuak betetzen dituelako, eta bestetik, elkarlanaren bitartez egiten dugulako zeregin hori.